Norbait kantuan hasi eta ondokoek jarraitzea. Bide bat omen da transmisioa. Baina norbere oinak zenbateraino dira libre pausu berriak sartzeko. Hitz zaharrak ahots berriz kantatzen ditugunean, zenbateraino aldatzen dira hitzak. Zergatik kantatzen dizkiogu kantu zaharrak mundu berriari. Siberotarrak ez du bihotzik, kantua baitu bihotz. Jose Anton Hartzeren hitzetan zerbait badela egiatik iduri zait, hain beitira ene ondoko lagun hoik, eta hainbeste zahar gazte gure Siberoko baratze hartan kantuaz bete, kantuz bizi. Izigarri maiteken dugu Salvador Sibeuan, eta Salvador lakatzen Sibeuan. Eta jiten zelaik aitzen zien, etxa hunekin errandezadan, aitzen zien, ben giza, ben kantuen aipatzen, eta ben koblen, eta... Laguna handia ziren, bilak bersolaria ziren, eta gero, aianduk hor erranduena, desberdina ziren puskat, eta Salvadorrek idazi ere du, bada odolaren mintzuan Salvadorrek idazirik, bazuela inbidia bat bezala etxaunen aldera, doinuak, aireak, berak asmatzen zituelakotz, arek. 10 urteen etialaik, petxe beretxer pastorala, eta nur gibelian, etxaun. Eta nur gaitzenian, lehen predikua kantatzen, zeren aktore baten aita hilbetzen, etxaun eskiak sakeletan, zer da hori, bertsulari hitza enuen ezagutzen, eta berak improvisatu zuen, goizan hilbeitzen delako aktoreen aita. Egunoz ikusten dugu hukaitzinian nuano, oai bade urtean dana bat joan atiela, bena ez dian hasten dien gaizak. Pentsa zazute alargundu bat, ez daike izan urusan. Dolamenunek oiez dezala, hainitz gehiago luza. Hurai urtea ziloan sartu, Andreñoaren gorputza. Haren arropa hantxe dilindan, penaz ikusten dut putza.